Badator emakume mundu martxa. Irailaren 28tik urriaren 4 Euskal Herrian izango da Europa osoa zeharkatu duen martxa. Nola parte hartu dezakezu? Zure herri, auzo eta hirietan antolatu, prestaketetan parte hartu, aurkezpenak egin eta asanbladetara joanez. Eta nola adierazi zure atxikimendua? Euskal Herriko emakume mundu martxatik ekintza simboliko bat proposatzen dugu. Hain zuzen ere, landaketa simboliko zein erreal bat egitea. Besteak beste, elikadura burujabetza azpimarratu nahi dugulako. Herrion, emakumeon zein feministon oinarri baitugu. Horretarako, egin zure landaketa erreal zein simbolikoa 3 pausotan. Hazia landatu. Landatu duzun haziaz gain, aldarrikatu nahi duzun kontzeptu, ideia edo borroka hori landa ezazu haziarekin batera. Ondoren, atera argazkia edo bideoa eta banatu gurekin. Info abildua emakumemundumartxa.eus helbidera bidalita edo emakumemundumartxa.eus webgunean atxikimenduen sailean. Denon artean, egin dezagun mundu martxa.